dago eskuaren modeloa zein dan, ez? Eskua, hemen buru bat, eta hor bihoz bat. Izenburu izango du hasiera. Gero, atzeko euskerazko hitz mordozka bat dauzket, hizkuntzaren sorreran, nolabait silaba bakarreko hitzak, gero hizko posatuak eta horrela, eta horiek nahi dut horrexeko menditxo txorba bezala hizkuntzen hasiera. Eta hor aurrera, nolabait euskal kosmogonia ulertzeko, Oteizak zioen bezala, tarrabi, zulo hortan, gure sinismena izatea, zulo berean bi izate, eguna eta gaua, eta horako pixko bat interpretazioko zerbait egin nahi ditut oraindik.